ez, printzipioz oso interesgarria batez ere beti ikasten dalako beste ereduetatik. Ego Afrikako egoeratik edo Irlandako egoeratik, ez? Kontestu desberdinak dira, kaso bakoitza desberdina da, baina argi dagoena da hemen ez degula uki bake prozeso bat. Bake prozeso bat non arduradunetako bat, hau da, Espainiar Estatua bere parte, bere bidea, bere prozedura edo bere prozesua egin behar du, ez? Gero hainbeste ikasketen artean, nire ustez, oso mezu argia. Giza eskubideen urraketak jasandako biktima guztiak, indarkeria politikoa motivazioagatik, biktima guztiek merezi dute, behar dute, horrela esaten dulako jurisprudentzia, nazioarteko jurisprudentziak, behar dituzte trataera berberak, bai egia, justizia, erreparazioa eta oso garrantzitsua bermea, berriro errepikatuko ez den bermea. Eta gero gehitzen da memoria prozesuak, ez? Orduan, oso garrantzitsua da biktimen artean, indarkeri mota desberdinen arteko biktima desberdinen artean, egon dira pausoak, zubilan handia egon dela, eta nola da posible gehien sufritu dutenen artean elkar ulertzea, errespetatzea, elkartasuna adieraztea, traspasatzea sufrimenduaren frontera edo muga hori kapazak izan pasatzeko eta gero gure arduradun politikoek ez egitea. Orduan, hor bai jarraitu behar degula lanean, jarraitu behar ditugu topatzen, aurkitzen bideak, mankomunak eduki ditzakegun gaiak eta bideak, eta batez ere giroa, kontestu egoki bat topatzen, lantzen, hori iritsi ahal izateko. Hau da, politikarien artean, giza eskubideen urraketa guztiak, giza eskubideen biktima guztiak, denak aitortuak izateko. Hori da irakaspena.